Bazen behin, mutiko txiki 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 bat, kipuliotxu izena zuena, eta amatxorekin bizizan. Amatxori laguntzi ikaragarri gustatzen zitzaioan. Eta horregatik, goize horre goizero esaten zion amatxo, zen eguzu gaur egitea. Ba gaur, lehiaren gana joan, eta emaiozu jateko pixkat. Eta hala, gure kipuliotxu, urbildu zen behiaren gara, eta antxasi zitzaion buru gainetik jana botatzen janaria pixkat eta pixkat eta pixkat. Eta lako batean botatzen zegoela lastoa eta garia eta auta beste pixu erori belarrera eta janarekin hastu bezala behia hartu eta barruna eraman zuen. Eta iuntzen hasi zenean, ama kezkatuta. Kipuliotxu, non zaude? Kipuliotxu, maitia etorri! Baina gaixua etzen etortzen. Eta azkenean, amak erabaki zuen lan batzuk egin eta gero jarraituko zuela bere bila. Eta behiaren gana joan, aulki hartu. Eta antxe hasi zen behia bete izten. Eta lako batean entzun omen zuen ahots fin bat. Amatxo! Amatxo! Ai, ama, nire kipuliotxu dela, nire kipuliotxu non zaude, maitia! Ama, bila barruan nago! Aman disgustua, tripa ukitzen zion behiari goio-goio. Ai, nire txikia, eta noiz aterako zara, aterako altzara hortik. Lasa, ama, behiak taka egiten duenean, xup, zuzenean aterako naiz. Antxe pasa zuen amak gau osua itxuiten. Ai, nire kipuliotxua aterako tera. Eta lako batean, oi, ama. Kipuliotxu hartu eta sanzioin nire kikia garbiduko zaitut polikari eta korreka errekara joan eta goixo goixo garbitzen zebilela alako batean fun errekak eraman eta antxasi zen ama oiuka kipuliotxu itzaitez joan baina kipuliotxu errekan bera joan tama triste joan omen zen etxera ura negarrak egin zituen gabartan. Ai, nire txikia non ote dago non sartu ote da eta lako batean ate hotx berezi bat entzun omen zuen. Eta momentu hartan, kipuliotxuk, irri eginte esan zion. Amatxo, zer uste zeruen, nos galbatu daizela, putzu bateraino iritsi, eta bertatik natorroinez. Baina hurrengoan, kontu zibili. Eta amatxo, goixo goixo hartu zuen bere txikia. Eta eskuetan zera mala, alaxe abestu omen zion. Bezalako ume noekin dezaten ilargia hasi da zerua pintatzen txoritxoak lodaude agitza berantu ilargiak erre gure txikiak ametxe derrak eduki omen zituen.